Gaur, ekainako 26, KAFek Euskal Herrian zehar dituen lan zentro ezberdinetako labeko ordezkarien batzarra burutu dugu Beasainen. Azken urtean, labek KAF taldean nabarmen egin du gora ordezkaritza mailan. Eta gaur egun 11 lan zentro ezberdinetan 59 ordezkari ditugu. Zentro horietako 10etan lehen indarra garelarik. Sindikatuaren egituratik berriz, labeko federazio eta eskualde ezberdinetako zenbait ardura honek ere parte hartu dute gaurko batzarrean. Saioaren lehen zatian, azken hilabeteotan Railline, KAF Power and Automation eta Trenasako hitzarmenen alde izandako borroken testigantza zuzenak entzuteko aukera izan dugu 3 lan zentro horietako kideen ahotik. Segidan, lan zentro bakoitzaren errealitateak elkar trukatzeko lan saio bat burutu dugu. Saioaren bigarren zatian, enpresa batzorde europearra edota Jerusalengo tranbia bezalako gaiak izan ditugu hizpide. Gaurko batzarra, KAF taldeko labeko kideon arteko sinergiak sustatu eta etorkizun laburrean aurre egin beharko diegun erronken inguruan aritzeko ere baliatu dugu.